Enbido. Baina, Erasmus esan duzu! Ni naiz Erasmusean doana. Osatu Jovenin programa! Komisiorik ez dibizen trukeengatik erosketak Jovenin txartelarekin ordaintzen badituzu. Multiasistentzia asegurua bidaietan zure kreditu txartelarekin. Eta gainera, abantaiez betetako Jovenin etxebizitza kontua. Informazio guztia joveninhastalostreinta.com webgunean. taldea gara, Burlatako dantza taldea, eta 1976 urtetik sortu genuen taldea. Herriko kultura sustatu eta bultzatzea helburu duen talde bat gara, eta gaurkoan hemen egongo gara dantza batzuek egiten. Kampaneros dantza zikloa izango da gaur egingo duguna, hau 2010 urtean sortu genuen, Burlatako herriko festetan dantza propio batzuk izatea garrantzitsu ikusi genuelako. Eta ordutik egiten ditugu abuztuaren 15ean Elizako plazan. Aurreko urtean aldaketa handi bat egin genuen, gure dantza zikloaren barruan. Jantzien aldaketa izan zela, generorik gabeko jantziak sortu genituen lehenengoz, horrela nolabait dantzari orok bere espazioa eduki dezan dantzetan. Eta iaz baita bolero bat atera genuen, dantza ziklo osoa osatzen duena. Aurten pieza berri bat sortu dugu, herriko festa txikietarako, ekainean direna, ezpata dantza batekin, eta horrela borobildua edo itxia utzi dugu gure herriko festetako dantzaldia. Nioen bezala, gaur egingo ditugun dantzak, abuztuaren 15ean Burlatan egiten ditugun dantzak dira, kampaneros ziklokoak, eta ondorenak izango dira, ordenean. Lehenengo ondeo bat egingo dugu, ondoren aurrezkoa dantzatuko dugu, gero paseoarekin sartuko dira dantzari guztiak. Saludo bat egingo dugu edo agurra, trentzadoa edo zinta dantza dantzatuko dugu gero, arku dantza ondoren eta makil dantza jarraitzeko, eta bukatzeko boleroa eta jota egingo ditugu. Bueno, arratsaldeon, buenas tardes a todos. Gracias por estar.
Gorritxo sistemas de descansoko bezeroak aholkatzen 3. belaunaldia gara. Gure esperientzia sakonaz, deskansu sistema osoan jartzen dugu atentzioa. Hau da, ez gara koltxoi saltzaileak, ergonomia kriteriok erabiliz, persona bakoitzaren gorputzari egokitzen diren koltxoi, somier eta burukoez aholkularitza eskaintzen dugu. Deskansu ezin hobea izan dezazun, zure gorputzerako molde perfektua bilatzen dugu. Adin eta forma fisikoa, dolentzia, gaixotasunak guztietarako produktuak ditugu. Gaueko deskansuaz gain, neurri personalizatuan egindako sofak eta butakak salgai ditugu. Enbido. Baina, Erasmus esan duzu! Ni naiz Erasmusean doana. Osatu Jovenin programa! Komisiorik ez dibizen trukeengatik erosketak Jovenin txartelarekin ordaintzen badituzu. Multiasistentzia asegurua bidaietan zure kreditu txartelarekin. Eta gainera, abantaiez betetako jovenin etxe bizitza kontua. Informazio guztia joveninhastalos30.com webgunean.
Gorritxo sistemas de descansoko bezeroak aholkatzen 3. belaunaldia gara. Gure esperientzia sakonaz deskansu sistema osoan jartzen dugu atentzioa. Hau da, ez gara koltxoi saltzaileak, ergonomia kriteriok erabiliz persona bakoitzaren gorputzari egokitzen diren koltxoi, somier eta burukoez aholkularitza eskaintzen dugu. Deskansu ezin hobea izan dezazun, zure gorputzerako molde perfektua bilatzen dugu. Adin eta forma fisikoa, dolentzia, gaixotasunak guztietarako produktuak ditugu. Gaueko deskansuaz gain, neurri personalizatuan egindako sofak eta butakak salgai ditugu. Enbido. Baina, Erasmus esan duzu! Ni naiz Erasmusean doana. Osatu Jovenin programa! Komisiorik ez dibizen trukeengatik erosketak Jovenin txartelarekin ordaintzen badituzu. Multiasistentzia asegurua bidaietan zure kreditu txartelarekin. Eta gainera, abantailez betetako Jovenin etxebizitza kontua. Informazio guztia joveninhastalos30.com webgunean. Enbido. Baina, Erasmus esan duzu! Ni naiz Erasmusean doana. Osatu Jovenin programa! Komisiorik ez dibizen trukeengatik erosketak Jovenin txartelarekin ordaintzen badituzu. Multiasistentzia asegurua bidaietan zure kreditu txartelarekin. Eta gainera, abantailez betetako Jovenin etxebizitza kontua. Informazio guztia joveninhastalos30.com webgunean.